Bueno, hemen goian idatzi dizuet biderketaren formula, bai? Orduan, biderketaren formulan ikusten duzuen bezala, bi funtzioen arteko biderketaren deribatua egin behar dugunean, egin behar duguna da lehenengoaren deribatua bider bigarrena dagoen bezala, deribatu barik. Gehi, orain bigarrenari tokaten jakotzan da, lehenengoa deribatu barik, bider bigarrenaren deribatua. Bai? Venga, bagoaz adibide hauek ikustera, eta, bueno, egingo dugun izango da, zuzenean, formula aplikatu. Vale? Lehenengo adibidean, begira, bi funtzio ditugu. Alde batetik e ber x, hau izango litzateke gure f, eta beste alde batetik x berbi gehi bat, hau izango litzateke g. Orduan, funtzio honen deribatua egiteko, aplikatuko dugu biderketaren deribatua. Eta izango litzateke. Lehenengo, f-ren deribatua, beraz, e ber x-en deribatua, eta e ber x-en deribatua guk badakigu dela e ber x, aurreko bideoetan ikusi dugulako, eta egin behar dugu e ber x bider g deribatu barik, beraz, x berbi gehi bat, horrela dagoen bezala. Bider x berbi gehi bat. Eta orain egin behar dugu gehi f dagoen bezala, hau da deribatu barik, bider g-ren deribatua. Beraz, gehi e ber x egoan bezala, bider x berbi gehi baten deribatua. Bueno, x berbi gehi baten deribatua da 2x gehi 0. Bai? Bueno, txukunduko dugu pixka bat hau, eta orduan hemen izango duguna izango da e ber x bider x berbi gehi bat, gehi e ber x bider 2x. Bai? 2x gehi 0 dalako 2x. Bueno, hau txukuntzen badugu pixka bat gehiago, bueno, biderkatzaile komunak ateratzen badugu, aterako dugu e ber x biderkatzaile komuna, eta geratuko litzaiguke e ber x bider x berbi gehi bat gehi 2x. Bai? X berbi gehi 2x gehi bat. Bueno, deribatua hemen eginda dago. Hemendik aurrera egin duguna izan da, bueno, pixkat txukundu egindakoa. Eta orain bagoaz bigarren adibidearekin. Begira, hemen f izango litzateke hau guztia, eta g hau guztia. Orduan, biderketa hau deribatzeko egin behar duguna da formula jarraitu. Lehenengoaren deribatua bider bigarrena dagoen bezala, gehi lehenengoa dagoen bezala bider bigarrenaren deribatua. Orduan, izango litzateke. Lehenengo, bi bider x kuboren deribatua 6x karratu, gehi 8x, ken 0, bider bigarrena dagoen bezala, beraz, x karratu ken bat. Gehi, orain lehenengo utzi behar dugula dagoen bezala, eta bigarrenari tokaten jako deribatzea. Beraz, orain, bigarrenaren deribatua x berbi ken bat deribatua izango da 2x ken 0. Bueno, pues venga, hau txukunduko dugu pixka bat, eta utziko dugu 6x berbi gehi 8x bider x berbi ken bat gehi 2x berriru gehi lau x berbi ken iru bider 2x. Bueno, hemen banatze propietatea aplikatuko dugu biderketa hau egiteko, eta egingo dugun izango da. 6x berbi bider x berbi, 6x ber lau. 6x berbi ken bat minus 6x berbi. Gehi 8x kubo, ken 8x, gehi lau x ber lau, gehi 8x kubo, ken 6x. Ia ez nazen erratu ariketa hauek egiterakoan, horren beste monomio agertzen direnean, beti erratzen gara nonbaiten. Bueno, orain hartuko ditut mailaka. 6x ber lau, gehi lau x ber lau, 10x ber lau. Orain kuboak hartuko ditut. 8x kubo gehi 8x kubo, 16x kubo. Karratuak, karratu bakarra dago, bai? Minus 6x karratu. Eta minus 8 ken 6, minus 14x. Hau guztia. Bueno, hau izango litzateke deribatua. Erratuta banago, klasean esango duztezu, ez da? Venga, orain, urrengo diapositiban ikusiko dugu zelan deribatzen direzen zatiketak.